Durangoko udaletxean zinegotzi bezala, itzi lau legislatura egin nuen. Lau osuek ez, baina 3 terdi pasautzu bai. Eta sartu nintzen, Illorretako desan ezinoko denporan, urtien. Ze orduen, Illorretako jentie, zegoen Durangon zinegotzi bezala. Baina alde zan ezin onartu ziren, onartu egin nien, ero ja firme zala, zinegotzi bat orduen zegoela, ero bi ez da egin. Horrek ezabien, dimitibitea biela Durangoko udaletxeko zinegotzi izetia, euren herrire joeteko eta euren herrien lan itxiko politikoki. Eta orduen ni zerrendan negoen, eta ni sartu nintzen. Zer esperientzia edo zer esango zenuke? Zeka, beti izen zara zinegotzi, baina posizioan. Bai. Eta orduan, zer esperientzia edo kontatuko zenuke horri buruz? Nik orduko denporako persezinio daukat, harreman personalak nahiko normalizatua ziela. Zango lehot, kalien eta horako harreman personalak. Baina politikoki zegoen talde politiko bat maioria zakoala. Orduen, eztabaidarako eta zerbait aurrera ataratzeko posibilitate oso eskazak. Atzera botatzea bien iniziatiba guztiak, klaro, azkenien bukatzen zatena a favor. 3-4 esku, eta en kontra, 4-5 ero dana da. Eta politikoki aukera gutxi zerbait lortzeko.